Zoritxazu gidak urratsez urrats PDF-an Scribe Chrome luzapenarekin. scribehau.comera goaz eta gure Gmailarekin erregistratuko gara. Izen bat jarriko diogu gure taldeari eta harekin partekatuko ditugu sortzen ditugun gidak. Scribe luzapena Chromerako deskargatzeko eskatuko digu pantaila grabatzeko. Behin luzapena instalatuta, gure pantaila grabatzen has gaitezke Start Capture sakatuko dugu. Erlaitz bat irekiko digu eta gure luzapenetara joan eta Scribe aktibatuko dugu. Gure dashboardetik ere has gaitezke grabatzen. Capture a Scribe botoian sakatuta eta esango diogu zer erlaitza grabatu nahi dugun, berria edo lehendik dagoena. Grabatzen hasten denetik aurrera, erlaitz horretan egiten dugun ekintza bakoitza erregistratuko du. Gida bat sortzen da PDF deskargagarrian eta eskuliburu gisa partekatu eta erabil dezakegu gure ekipoarekin.